Ongi etorri beste bideo batera. Gaur ez dugu amaiera artistiko bat ikusiko. Ikusiko duguna, agian famatuena den partida, ikusiko dugu. Eta hau da, operaren partida. Morphy, Brunswick, dukearen eta Isoart kontearen kontra. Hau jokatu zan Pariseko operan, Sevilla bizarduna entzuten ari ziela. Orain dela ia 150 urte. Bueno, 150 urte baino gehiago. Morphy txuria zan eta ela jokatu zuen. Boseta gero, zaldia F3. Ez un jokatu F4 bere ohikoa zen, garai horretan. Eta orain, frantsesek, ze Brunswick eta Isoart frantsesek ziren, D6 jokatu zuten, filo darren defentsa. D4 eta gero, orain jokatu zuten oso ona ez den mugimendu bat. Alfila G4. D5 eta gero, orain noski ezin da berriro jan. Dama D8, erreka D8, zaldia E5 eta gero, zuriak pioi bat irabazi duelako eta iniziatiba ere baduke. Beraz, D5 eta gero, intermedio badago, alfila F3, dama F3, eta orain bai, D5. Eta orain, hemendik aurrera oso indartsu jokatuko du Morphyk. Alfila C4. F7ko peoia mehatxatuz. Zaldia R6. Tartean jarri eta aldi berean peoia mehatxatuz. Dama B3. F7ko mehatxua berriro eginez. Dama E7 peora babestuz. Eta orain, aukera asko ditu Morphyk, jokatu zuena, zaldia C3. Orain, dama B4 ezen jaki izan. Noski orain, dama B4, alfila B7 jaki. B7ko pila babesteko, D6 jokatu zuen. Jokatu zuten kontea eta duke, eta orain, alfila G5, zaldia hiltzatuz. Orain berri hori jokatu zuten oso ona ez den mugimendu bat. Bina esan behar dago, hemen ja, beltzak oso gaizki dagoela. B5 jokatu zuten. Eta orain, dator Morphyren magia. Zaldia B5. Noski, ez galtzeko jarraian dama B4 mugimendu bakarra da, baina berdin posizioa ia gaduta dago guztiz. Zaldia jantzuten, alfila B5 gero, jake, zaldia B7 xakeak ieteko. Noski orain, enroke luzea. Berriro hori metxatuz. Gazteloa D8, eta orain, gazteloa D7. Zaldiak ezin du jan, hiltzauta dagoelako, beraz, gazteloa D7, eta berriro hori metxatuz. Gazteloa D1. Eta orain, bikoteak jokatuzun dama E6. Damaren aldaketa metxatuz eta itzapena kenduz. Eta orain datorra magia. Ega D7, jake. Zaldia D7, dama B8 jake, zaldia B8 eta gaztelua D8 mate. Akaso, partida amaiaren zagunena eta famatu. Eskerrik asko gore egoteagatik eta horrengo bideo batera arte.